osatzen da mugikortasun astea, baina Europa mailan osatzen dena, ez? Eta nolabait edo landu nahi izan dugu, bueno, pues importantea dela pertsona aktiboak izatea eta, bueno, beste erabatean ere autoa alden neurrian beti aparkaturik utzi behar dugula, ez? Horretarako, ba, egin prestatu da oso programazio politia esango nuke, ez? Arlo asko ibili direlako lanean, beste aparte bertako amorreko talde batzuk ariko dira lanean egun horren aste horretan. Eta bueno, bereziki hor aipamen berezia egitearren, no? Besteak beste, pues landu nahiko da gazteekin, ez? Ba, nola baita do, zer importantzia mota duen, ez? Oni ez, bizikletaz joateak leku guztietara, ez? Eta horregatik beraiekin hitzaldiak egingo dira, ba, kirolistalazioetara joaten direnean aste horretan petoa emango zaie, zeigarren mailan aritzen direnei, eta gero besteak beste hor prestatu dira hainbat gauza, ez? Esate baterako hor garai batean eta prestatu zen erakusketa bat, argazki erakusketa bat, Zemillanok prestatu zuena, eta inoiz amorren ikusi ez dana, eta bueno, hor kiroldegien ikusteko aukera izango dugu, hor aislatzen dira bos, garai batean eta bizikletaz aritu direnak, eta aritzen direnak, ez, bendik, amurren. Eta, bueno, ba, sustatu nahi dugu, ez, bizikletaz aritzeko era hori. Beste etik ere, bueno, pues, hogeita abian, larun batean, hain justu, ba, da, autori gabeko eguna, ez, eta egun horretan, afekzio handia izango du hartzen dugun jarduera batek, eta zentzu horretan, egun horretan, kaleko kale batzuk, erdiguneko kale batzuk itxita izango dira, eta horretan jarduera batzuk osatuko dira. Egongo da, besteak beste muntan baik bizita giatu bat, bueno, horretarako izena eman beharko da lehenago, Mariakara joateko kera izango dugu, eta bertan kontatuko zaigu pixka bat historia eta naturaren zera, funtza. Bestetik ere bidegorriak edo ezagutzeko aukera izango da, beste bisita, bueno, bateratua den bat, eta gero tailer batzuk ere egongo dira dandana 22ko aste horretan. Horrekin batera ere, pues kontzientziaziorako hitzaldiak ere emango dira, ba zirkulaziorako neurri batzuk zeintzuk diren, ba oinarrizko gauzak diren hoiek, baina askotan ahantzia ditugun gauza hoiek burura ere etorri beharko dira, ez? Bueno, eta amaitzeko aste horretan ere, 23an hain zuzen ere, minbiziaren aurkako ibilbide bat dago, hiriko ibilbidea da, edade guztietarako egokia dena, eta aurrerak taldeak prestatuta, eta hainbat talderekin batera, bueno, pues, osatu da, 7 kilometro eskaz dituen ibilbide bat, eta bueno, lehen da bizi izena men beharko da, eta bueno, jasotzen den dirua, elkarte horretara joango da, ez, minbiziaren aurkako elkartera hain zuzen ere. Astean zehar, bueno, pues ikusiko dugu, ez, balorazioa egingo dugu, ze gure bizitzan eta batez ere oso urbanoa ez den olako ambito batean, ba, bueno, pues, bizitza osasungarria egitea, oinez, edo bizikletaz batea oso gauza txukuna dalako, eta ziurenik ohiturak aldatuz joan beharko dugula, aldean neurrian, eta bestetik ere mugea murreo programaren baitan ere badau, ze edadetuekin aritzen garelako pertsona aktiboagoak bueno, bihurtu nahian, ez, nola baita da osatearen. Orduan, bueno, hor helburuari eusten diogu, Europatik etortzen zaigun ideia da, eta pentsatzen dugu, bueno, pues, buru belarri aritu nahi dugula horretan, eta gero dagozkion ondorioak aterako ditugu, ziurenik pentsatuz, ba, bidegorri eta diren hoiek ziurenik, ba, lotura hoiek, ziurenik lotua edo landu beharko ditugula, eta hainbat gabezi edo sortzen diren hoiek, bueno, identifikaturik izan behar ditugula, eta olako jarduerek lagunduko digute identifikazioa lan horretan.